zertaz izango dugu gure arazotaz, kultura munduan, dabiltzenon arazotaz. Eta nik galdera batzuk proposatuko dizkizuet, ea zuek zer pentsatzen duzuten eta nolako eztabaida izan genezake. Hasiko gara pentsatzen eta hausnartzen zer onurak ikusten dizkizuen zuek euskal kulturari. Zer onurak, zer gauza ona dituen, edo ez dituen. Adibidez, nortasun propioa duela, edo jendearekiko hurbiltasuna nolakoa den, handia da txikia, edo oin gertatzen ari dien herri gazte mugimenduei buruz, izan genezake ere. Saiek ginen apur bat, euskal kultura zeratan definitziaz, eta goden ondorioz bat, eko zen onurako ebai, saiek ginen. Eta, onurak, estotzetaz ikusten bez Kataluniako kulturak edo beste bateko kulturak esteko zen gauza ez, izan ezik hain zuzen euskera. Niretzako oso berezia da, zen euskaldun berrizanaz eta nire amaren kulturaz aparte, bizi eta ikasi eta sentidu izan dut beste kultura bat dela, ni jaio zen herrikoa, baina ez dara amatik eduketan jatanan, ez? Eta nire familian, naz lehenengo pertsona, euskal kultura horretan murgildu dara modu aktibo batetan. Orduan, ezberdintasun batzuk sortu dira, izaeran edo ikusteko, nire ingurua ikusteko moduan, ni askotan ere bizitzan zehar sentidu izan dutela euskal kultura oso mugatua egon dela estate baterako elite batera edo ez dakit elite edo zentzu batean nivel bat izan duten horientzako, nivel bat hizkuntza mailan, nivel bat euskal gizartean, eta igual hori apurtzen hasi dela pixkat, eta beste euskal kultura sortzen hasi dela oin. Eta nik uste dut izan aldala, antzerkian adibidez sentidu izan dutena, izan da hasi direla beste harreman batzuk sortzen. Euskal kulturakin komunien edo dekoten elementue hizkuntza bera da, euskera. Eta, beste elementu bat izango litzike igual gaiak, ez? Ni neuke, Euskal Herrixen bizinaz, euskaldunenaz eta gaztienaz, gauza guzti horretik zapalduenaz, eta nire hizkuntza zapaldu da, nire herrixe zapaldu da, eta guzti hori nire gaietan eta nire bizitzan, arlo guztietan islatzen da egunerokotasunien. Orduan hori bai dekot komunien, baina hasi nintzen nien, eta zer da euskal kultura, eta nien euskal kulturan ordezkari sentitzen nire lana sortzerakoen, edo nik marrazkiz egiten dutaz nien, bai ikusten dut, ekarpen bat egiten dutela, baina ez ekarpen bat euskal kultura hori aberastera egite, baizik eta nik neu, nire burua eta nire ingurue aberastera. Ez hain kontziente euskal kultura bera, oso hitz potolu iruditzen. Jaio gehan lekuan eta ingurunean jaio gehalako, gure ganatu ditugu balore eta jakintza eta portaera guztien multzoa edo izango litzateke, eta horietako oso garrantzitsu bat da euskera. Nire arloak hizkuntzakin lotuta egon dienez beti, niretzat euskal kulturak ez du zentzuek euskeraz egina ez balitz. Baina pintore batenak nire ustez euskarazko izan beharek ez du. Gu konstiente izan edo ez badu kultura guregan eragina eta gu gehan ez gizartetik jaso, filtratu eta berriz gizarteari ematen diogun norbanako batzuk ez gaude salbo kulturaren influenzia hortatik. Nik uste dut euskal kultura zer ez den agian errazago ikus dezakegula, ezta? Eta baditugula zenbait ezaugarri gureak direnak eta oso bereizgarriak direnak. Orduan nik esango nuke euskal kultura berez definitua dagoena, ezaugarri batzuengatik. Aktorea naizela eta hainbatean kultura eragilea naizela, baina gero esaten dut
kultura eragilea naiz, euskal kultura eragile naiz, euskeraz egite, kultura hori euskeraz eginda dagoelako, naiz hartuko euskal kultura zer den gogo eta horretan. Nik uste dut, igual, prekursillo bat egin beharko genukena, ja ondo hitz egiteko. Euskal kultura aitzindaria, bai, guztiok argi daukaguz, ez? Zein diren berezitasunak, baina gaur egunekoa, ez dakit. Ez dakite euskal kultura zer den, ez dakite euskal artea zer den. Alde batetik nik bai konsideratuko nukela, euskera ez den beste hainbat gai, bai izatuko nituzkela nik euskal kultura. Adibidez, berak bidali zuenean imeianik lehenengo hitzera gure nuena globalizazio izan zen. Uste nuen horren inguruan entzien goben nola, baina eta esatenen murgituta gaude gaur egun, argi eta garbi, guztita gaude beste kulturen handi, eta nik uste dut, ja, garela kultura orokorren, kultura ireki bat, eta ja nahaztu ditugula, nahi eta ez, eta txolaritzan hip-hoparekin nahaztu da, hip-hopa eta euskalduna, nondik inora, baina, zergatik ez dugu konsideratuko, bertso hip-hopa euskal kultura, eta biak adibide. Bai, irekiko nukela, beste gai bat, zer erlazio daukagun beste kulturetatik. Horri bai interesgarri iruditzen zaigala, ze gurea definitzea eta gure buruari behin da berriro esatea zer garen, da zer egiten dugun ondo, eta zer gaizki. Momentu bateraino, baina gai gustatuko litzea gela da, beste kulturen handik zer jasotzen dugun. Izango nahi, Euskal Herriz bizi izan dagoen errepresioa dela eta badakitu indala, ez dakiz, ondino badeko zorren zantzuek, ez? Eta nik uste dut horrek sortu da bela sentimendu bat, ez? Eta gabizela lan duten, eta azterketak egiten ia euskera ia ondino aurrera ingo da ben, edo ez, edo nik kalitatinoanean, ikuste dodazenean ume gazteak eta erderaz berdetan, eskatu egiten naz, ez? Ni arte plastikoetan dinator, ni Bellas Artes zinun. Orduan, ez ni tesi egiten ere ez. Nik ez ziren bi aldiz burtik pentsa hori, nik tesi euskera ziten, oain nahi ziten. Ziten, egin un planteau, erderaz ilo de euskera. Evidentemente erderaz, alduzu material asko zide jo. Bibliografie, nik nire hizkuntzie euskeri da. Ez da dirutzen hain komplikau da nik, ez da simplio da. Ez da gero horri aportazio, kulturi nixen aportazio bat egiten bai. Baina ez horri gauzera ebendikatuz, ez euskera zin. Niretzat, askoz erabaki asko simplio di. Eta ni uste jardunin nahi genago musikano antzerdi, ni uste askoz simplio da asuntua. Eiteko sortzeak orduan, sortu itea akitxo. Ez da, nire zait beste leku batzutan zutela honako eta ez da idatzen. Eta dela egunen horrein eta ez da idatzen. Ez da egin nik... Segurtasun falta, edo beldur, edo zer. Gigantik azita, ez da idatzen. Lenguan egin ez da idatzen baita ere, garoako irakurle probaten ostian da hortaz, ez? Tengabe. Eta ondori bat egitxe ginen. Zan, beste nazioetatiko berezien gaituena dela, estaturik ez da ekogula. Hori da. Eta zuzenean horra ginean, euskerak eta euskaldunok estatu bat egin badazera dagoela. Hori zan ondorio bat atera genuna garbi. Ze ez dakit, zer da euskal kultura betengabe, ez dakit Twitterren sartu da, ez da hori ikustea, neka, Zera, hain evidentea da ez dakit erantzutean berezidun, euskal kultura euskera egin dago kultura. A punto, Euskal Herriko kultura beste gauza bada, baina euskal kultura argi gauza da. Madrilen ingelesez kantatzen duen talde bat ez da Espainiar kultura. Hiru kontu baipatu zaitu bat, ni eta nire anaia kontzertu dena bilurten da joan da. Gea lehenengo generazioa euskaldun zaharra gure etxean. Eta nik uste hori realidade badala Euskal Herrian. Osea, lehenengo generazioa dala, jende asko lehenengo generazioa da euskaldun zaharra. Eta horrek esan nahi du, ezin dugula espero realidade soziolinguistikorik herrialde baten egunetik gaura denok kalean euskera zizten edotea eta realidade oso ezberdina. Bi, iruditzen zait autokritika inberdola sortzaileok. Zeratikan, iruditzen zaitelako gaudela, aldaketa honetan,
aldaketak teknologiko hontan, batez ere, gaudela bakoitza bere zigorra begira eta bakoitza bere bidea egin nahian bakarrik. Eta interesgarria dira esperientzia kolektiboa. Eta gero falta zaizu referentzia. Eta hor, nik zuzenean, orokorkerietan nire gabe, gaitzek EITB kakazarra dela. Eta EITB ez duela betetzen beharko lukeen funtzioa, eta lehen batean betetzen zuena. Adibidea jartzen zuen. Abesti bat bilatu genuen, gaztea guk ere, gaztea jartzen dute, jende gero betzen modu, eta orduan plazak eroterako dira, eta estetikoa. Eta erantzuna izan zen, ez dugu ikusten. Ez dugu ikusten. Segi etxea zure musikakin, eta orduan zer gertatzen, referenteak izan. EITB ez du, babeste euskal kultura, are gutxio euskal musika. Nola nahi du norbaitek esatea, aizu nik gutopet nahi daitu. Nola nahi du norbaitek dedikatzea bere abesti bat, bere neskari edo bere mutilari. Nola nahi du, deitzea udaletxe batetik izatea aizu, edo gaztetxe batetik aizu, kontzertu bat nahi duzuena. Ez badu inork ezautzen taldea. Hori gertatzea gaur egun. Euskal kultura artefaktoak behar dira sortu. Joan naiteke zinemara zapatuan, edo antzokira, edo museo batera, edo kanta bat entzun, baina egunerokotasuneko kultura hori bebai, azkenean telebistatik edo ordenagaitik sartzen dena, hori ez dago. Hogei urte pasa dira eta Doraemon eta Shinkan daude. Bere garaian egon zenean betizu, eta horren inguruan sortzen den guztia, jasna sartzen ona edo txarra den, baina euskal produktua da. Gaur egun ez dago ezer. Lotxatuta nago, niri gerrilari batzuk arro esaten dutelako. Mujotres deitzen ditu berai, hori ikusten dutela. Eta hori noren gandik eta idazle baten alabaren gandik. Orduan, lotxatuta nago zentzu horretan ze, nire ikerkakila naiz eta eskolan ikusten dena, oso urrun dago esaten ari zen horren gandik. Amunaxarek ez dute bakarrik ikusten telekin. Gazteek ere bai. Gazteek ere bai, eta arro. Eta okerena da arro sentitzen direla hori ikusten dutela. Ez da eskuntzak zeo zer esan behar dagoela eta kultura bebai ikasi behar dela, zelan kultura kontsumitu, zelan kultura disfrutatu, zelan kritikoa izan kulturarekin, zelan interpretatu, eta hor bai pentsetago kutsune bat dagoela, ez dela hori irakasten, zelan kultura gozatu, zu kritikoa izanik, eta hori ez bakarrik euskal kulturan, baizik eta kulturan oroa. Txiki-txikiletik ikasi beharko gonuk ez dakit ikasgai bezala edo ze formatutan, baina argi eta garbi ezitzi efataiaku kulturan, eta dekadeko guzen ereduek komunikazioetan zaborra baino ezkienez, hori da gure eziketa. Hemen zerbait egiten maizu, zure inguruan gertatu diren gauzez enpapatu, pinturan, antzerkia, idazlan bat, horren kontzientzia egiten maizu, niretzat euskal kultura euskeraz, noski, gure hizkuntza darako. Hitz egin duzu baita euskaraz izango den, edo ez den euskaraz izango hizkuntza. Oteizak erderaz egin ez dituen bere tesia, baina Oteiza baino artista euskalduna horik Nestor Basterretxea egin duela, ez? Euskal kulturan musikalki horrelako sekulako gainbehera bat, eta hasi dela, Frankoren garaian noski ez zegoen bat ere babesik euskararen kulturaren aldetik, eta bakoitzak bilatu behar izan zuen bizitza ez, eta horrean sortu zen ez dok amain, eta gero, Franko hilta gero, frankismo horrenik ez da hil, baina Franko hilda, eta laurogeiko hamarkadan kultura sartu zen, kultura pixka bat, Britaniarra edo Estatu Batuarra, edo otez ere Britaniarra ikusten sartu zela. Eta eskerrak horri, eta euskal eragile batzuei, aurpiztu zen horrelako estanda bat, ez? Adibidez, esango genuke honek Xavier Montoya, euskalduna etzela, joan zen Londresera, eta punka ezagutu zuen, eta esan zuen, euskaraz egingo du talde bat, eta ertzainak sortu zuen, ez? Eta grina hori, laurogeiko hamarkadan zen ikaragarria, ez? Eta orain batean, sortu ziren hainbat talde, eta gero euskal talde horietatik hasi ginen eraten,
Laurogeita hamarreko hamarkadan, hasi zen nego gorriak dut kas bat esan zeinkiko horretan ez, indar handia zuen oraindik. Eta gero ja, hasi zen eta gardi, vendetta, zesatek, esne beltza. Eta bueno, sortu zen trikitropetismoa nik deritzoan gauza bat. Gero Euskal Mediak, Más Media, EITB eta bere beso gaztea, hori 40 principales, Euskadi gaztea, gatu? Horrek egin zuen, egiten du, dana mututu, euskal kultura mututu eta ekarri... Onura baino gehiago kaltetu egiten. Kaltetu egiten duela. Gero txosn eta gauzaz, eta euskal musika entzuten duzu, suposatzen da, eta ez, hala ere, berdin ez, horrelako patxanga bat entzuten da, eta ez da... 20 urtekoa. Duela 20 urtekoa izango balitz gaitz erdi, nego gorriak orain ja ez dut entzuten txosnean, eta asutagar ez da Delirium Tremens ere, niko horatzen dut Delirium Tremens kaskagorriko txosnan entzun izana, eta moztu eta patxanga jartzen, hau zer demontrea. Gu aberia kritikatzen, gu igual ez teologo hori jarraitzen, baina bai da, nire estan alterbez egitea, ez? Osa, ez dara egitea irakurketi, ez que horrizteu mereziz, ez que da merezideuna. Osa, soziedadik refleju da baita ikusteana, o radioen, o telebistan, o... Asuntoa da, ez ezagunak garen enean, ez garrena existi duten. Eta bai beldurre moten dauela ez, gauza barri bat egitera, ze gero kritikak ez dire beti honak izaten ez. Da orduen, karo, Euskaldun batek ezaten bagazten diri ez, eskezuketxe osuna ez dago ondoz. Joder, bai, baina zaiatu egin naiz, ez? Jasotzen gazten mezuat, konsumitzaileak oso tontoa dila, zaborra konsumitzen dutela guztiz gustora, eta gu, sortzaile bikain hauek, kalitate goreneko produktuak ekoizten ditugu, eta ez gaituzte konsumitzen, gaixuak. Hain sortzailea bat dimagea igual gure kanalak sortzeko. Hain kompetentzia txarra bat dimakago, ez geha egin honak. Ez dut ulertu gabitzara esaten tontua direnik, ez dut ulertu hori, nik ulertzen dut zergatik gazteek ikusten ari mujeres, hombres, bifes, iberlas. Ikusten dut, ulertzen dut perfectamente, zera tendentzia bat ez dara Euskal Herrian bakarrik. Ez dakit, mahaiburu honen helburua da diagnostiko bat egitea, zer da. Igual, diagnostik katastrofista batetik, dano dakigu oso gaxiko dela, frankismoan oso gaxki zeuden, baina planteatu behar dena da nola, zer da gure aldetik egiteko, zentzurten, zela legarra esan gaitezke, eta amendikatean buruako. Ni profesionalki dedikatu izan naiz sortzera, nire bizitzako 3-4 urte, oantikan nire pixurko alkilerrik enunian batu behar, edo bekaz beka eta saritz-sari hor surfeatzen nuen garaian. Horrein alkilerra eta pagatu behar duztunean, eta hilea eta zaite, sortze ordu lan egin dut nire lanian, eta gero sortzeko denbora eta energia pixka dakatenean, Atxego eta sortzen, azken hau kendu duen bilera bat, txartadako da urtekari bat, eta, guzti hori nork ordaintzen da, zelan sustengatzen da, marrazkilario hor voluntarioki egiten dugu lan, eta, voluntarioki egiten egin dugu lan, egin dugun artia. Pasan urtien, seiatu nintzen, egunero tira bat dengo, venga, piztinazo. Eta ero pentsau gure hongo dala eta hori sustengatzeko gai izimona zela. Baina, hori zuk lanin gure oso horretan, baitunan ikasko guztia osasun aldetik txarto eta egunien, lanin biherrien sortze ordu eta ordu eta osei ordu eta ikasintu zen horre, gehi beste 2 eguneko kontikira egiteko, gehi beste ez dakizen bat beste enkargu batzuk deko zuzelako eta ingure edo zuzelako bezero potentzial batzuk finalizeteko zure sorkuntza lan horretan lagundu alizeteko? Horregaz lotute, Frantzian badago oso bat deitzen dena intermitens, eta horren eureket eta behina da ikasten dozen ditxartien, kontaite hotzien, kontratu baten moduen horren, ez?
eta ez dakizen bat ordu bete behar dabiezen praktiketan, eta horre bete eztero, eskolako ikasketak amaitukeran, dekie paroa dekie. Orduan, dekiez 2 urte, ikerketak egiteko, sorketak egiteko, eta kobratzen da, ez? Beti arazoak ikuste ditu gure ingurua, baina nik bertsolaritza hartu dut adibide bezala. Adibide on bezala, zergatik ze. Nik bertsolaritza ikusten dut, edo bertsolari mundua ikusten dut, aurrerakoia, eta ikusten dut, begiratu zer zuten orain dela 20 urte, ze genuen gu bertsolaritza. Litzaso, bere buruakin, ez? Esan nahi dut, oso atzerakoia eta lortu dute, hori buelta ematea, eta jendeak, nik behintzat, bertsolaritza ikusten dut, zeo zer, berritzaile bezala, hori eredu hartuta, beste daukagula erronka bat, kanpotik gatozkigun gauz horiek, pixkat gure erara moldatzen. Globalizazioa zer den ere, definitu berko litzateke. Kultura guztiak batzea edo bate bestea menperatzea, ez? Eta gure kasuan argi dago, ditugula bi, bat estatu batuarra, mundua jaten ari dela, eta gure kasuan Espainiarra ere bai, bereziki gure gainean dagoela, ez? Uste dut aldatu dena izan direla gure ohitura, ze oindela pare bat mende, Euskaldunen ohiturak oso lotutak zeuden kulturarekin, bai dantzaldetik, musikaren aldetik, bai jaialdien partetik, ez dakit. Baina, klaro, Oierrek esan duenarekin bat, globalizazioa etorri da, eta uste dut banamanaka egin dugula saltoa globalizazio horretara. Orduan, kultura ez du salto hori gurekin egin, baizik eta gu amoldatu gara era berri horretara, ez maskultxu Amerikar horretara. ETV ikun antzeko zerbait musikan ere, edo ingeleraz kantatzeak arrakaztea ekarriko balu bezala. Hori diagnosi oker bat dutzek, eta ojo, no ingeleraz kantatzearen aurka. Kontua da, zergatik kantatzen zuen ingeleraz. Eta bestea, Euskaldunok oso habilidadea burua altzatzen duen nahi, mozte. Oso onak edotan, ez? Bertsolari edo nor izan daitekela deskubritu genunetik eta lortu dugunetik metodo ikaragarri efiziente bat bertsolariak sortzeko, herri bakoitzian 5 gaude, eta plazak ez. Orduan, dakagu arazoa dagoela jende on gehiagik. Arazo bat izan baliteke. Igual ez arazo bat euskal kulturarentzat, baina gu sortzailean eta bertsolarien egoantzat sekulakoa. Sortzaileak ea gure produktutan, baina izan gaitezen ere sortzaileak metodotan, bai banaketan, bai komunikazioan. Nire ustez kulturan dako apostu gogorra da gobernuetatik. Gero gu gara kontsumitzaileak bai, baina hori bekak, espazioak, diru laguntzak. Guazen pentsatzea zer dakagun sortzea, zer egin dezakegun jendeari erakargarri bihurtzeko kultura, seguzitzeko jendeak. Eta noski ongietorriak laguntzak eta ongietorriak instituzioak laguntzen badute, baina eman behar dugu buru epizkat. Baina, klaro, ze puntura arte kultura izan behar du industria edo merkatua. Ze nik uste dut inbertitu beharko litzatekela galerak emango dituzten proiektu askotan. Ze kasu horretan, funtzionatu egiten du, baina adibidez, umeentzako pelikula bat egitarren, non euskera lantzen den, eta seguruenik ez du aterako hainbesteko etekina. Osa, nik uste dut bebai, inbertitu behar dela, hasieratik dakigun galerak emango dituzten proiektuetan. Baina, beste zenbait ambitotan, ez da burutik pasore egiten, ez kobratzi. Baina, zuk egiten dezun lan horrek euskal kulturaren zabalkundean, euskara zaletasunean egiten duen lana hor gelditzen da. Eta gero, instituzioek euskara sustatzeko egiten dituzten kanpainatan gastatzen duten dirua ez dakit, nola elkartu bi esatriak, nire ulertzen dira kostu bat asumitzen dutela erakundeek igual, eta guri lan berdin egiteagatik galera bat suposatzen digula. Nik kultura eragile naiz, baina 189 batean kamarera lanak subentzionatzen dit niri
aktoresa izatea eta produktua egitea. Zer gara, euskal sortzaileak denbora librean sortzen ditugunak? Gure euskal kultura denbora librean sortutako kultura batetan bihurtuko da? Elitzakean ederrak izango espagan militantzia puntoriokiko hori argi dago. Gaztetxeak eliakena izango instituzioen bultzatuko balituzte, ez? Txanponen bi aldea daude, eta nik uste orokorrean beti, pintore ezagun asko prekario izan zian, beti egon da prekaritate bat lotuta kulturai, eta horrek bihurtu du pixkat, hobea. Baina percepzio hori ez da lana, percepzio hori, lehen gaztetxeko lagun bate. Etorri eta erakusketa batzuk nahi dugu zein zio zer, baina zer arte plastiku edo, zozer. Baina, ez que gitarra dira, nuemoko azokan alternatibo motiko gaztetxien. Jo, tio, hori da interesa, betelaka da. Ni bai, zengana nik presizo badeko nire ikuskizunak eta ez du bajatuten. Zeu zer bai, baina ezke gure baloratien nire lana, ez? Eta orduene, ez da bakarrik entreatzen emoteo dan lan guztiz, bai salerosketa honetan eta arazo guztia hauetan, ez? Ni sortzera noanean, pentsate batia guzteko dagoen, ia ze publikora joango da zuzen dute, diru laguntzei dagokionez, badauz, nahiko, ez dauz diru laguntza asko, baina existidu ditzen diez. Nire igualak, nik lana gero aparte, nire familien restaurant ditzen lana, ez da gutelako. Baina bai atzaldi dibujatzen, baina lanien, baina ez lanetan, ez hori lana da. Nik rebendikatzen, nik dibujatzen izan lana fabrikatik bezala ditit lana. Jendiek, ez du, sozia ez lagundik ez dakik hori onartute, igual inberda jarri eta esan ez hori da lana. Euskera zeik egaitik, badeko gulaia hortxoi bat. Ez? Zina da mierda bat, eta zatik, hori da mierda espelunas, baina euskera zein gabe euskal kultura sustatu dabe dekin merito bat. Baina anterpilaritzeko zera, gainera, 100 persona horren jartzen die, ia nok egiten dabe hori, ostia, gure lana da. Iritzen jate gauzela ondino, baloratzen edo, algodi hartien, euskera zaiten dugulako lan, edo oso era prekarioan egiten dugulako lan, eta benetan, arte ikuspuntutik, kritika artistikorik, ezkarela gaiek. Ni, por ejemplo, ni amoroton bizina son, baina dekitxora begira esan amoroto jala txikia geratzen da. Eta berton euskera gure garnien, baina kultura, guri kultura ez jako betzen. Ez daukagu kulturarik egin. Ez dago zinema gonzan, baina ez dago zinemarik, ez dago antzokirik, ez dago, udan bai, beranean tiak etortzen dira, udan bai. Ni pentsen dago, dekitxora, por ejemplo, etorriko bazan gauzak etorriko baziran, gu gaztiak joango gineateko. Baina, claro, eske ni kotxi hartu behar dut, eta Durangora joan behar naz, igual, kontzertu bat ikusten, Durango joan behar naz, o Bilbora etorri behar naz, o ni nire eskualdera kultura ez galtzen. Eta hori begai problema bat ikusten dut. Marrazkilari eta ilustratzaileen inguruen, bai irintzeate, sale bat badauko gule, eta horre euskal irudikiek eta galtzagorrik lan hori izaiken da biela, eta elkartzen garela asko, eta gaiarki bat egin die, eta badauela sari, nuke zentzu horretan optimista ikusten dut. Gaztei oztopoa jartzen, etorkizuna txart. Adibidez, kasu bat izan da gaztetxea. Groseko gaztetxea, bota egin dute. Hor kulturalki oso aberatsa zen. Kontzertuak eman dituzte, pila bat. Lista zuten kontzertuak emateko, diputazioa lagundu izake, gaztetxea. Nola ez botatzen? Uzten, beste bidea badaude, fijo. Baina ez du interesatzen. Etorkizun beltza ikusten den, baina politia, aldi beria. Beltza denean, horri buelta emateko, kultura interesgarria dela. Eta ikusita beste kulturetan ze gertatzen ari den, okerrera doazela ere bai. Gure erronka txikila izango ditzateke beste kulturen gandik ikasten, ia lortzen dugu. Bai uste dut, moldatu behar garela, kultura kontsumo modu berrietara moldatu behar garela.
globalizazioa eta hori ikateak direla medio, horre ate asko zabalik ditugula, eta sartzen direla gauzak, eta bertotik edan esan dugula, baina noski, ate guztiak edo bide guztiak zabalik baditu, baina gure partetik badugu ezen kontatzen, azkenean publikoa, eta ja espazteak eta umeak, orokorrean publikoak lehiotatik sartzen dena hartuko dute, ez badiogu ezer ematen, agian ematen badiogu jarraituko dute Disney Channel bat ikusten, edo Justin Bieber entzuten, edo berdin zait, baina izate aukera. Eta nik uste dute, ogen dela 20 urte baino askoz be pasan duena, eskaintza handiagoa dau, eta bai kalitate gitziko gauza gehiago dauz, baina gero nintzagoa da. Nik uste dute sortu ari direla zare batzuk eta evoluzionatzen ari dela. Nik uste dute saretuko gara antzerkizien kasuen bihurtugulako, ez dugu imitoko bertsosalien elkartia, ez ditzelako logiko izango, ez geurera diogu horrek ikusik. Eta gero nahiko neuke, iparraldetik ikastia, berkan eus, eta nik uste zubi horrek ondo gehitzen, asko ikastiko dugu bai, egiten dugu zera nagoen aldizietan filman, hori join konturatzea dugu, hemendik 20 urtera gehiago. Instituzio publikotatik egin beharko dela postu seriago bat, kultura eskaintza kalitatezko baten alde. Audientziak alde batea utzi eta benetan estrategikoki kalitatea emango dute produktuak ekoiztean alde. Sortzaile bezala, niretzat aukera bat da neurri batean, beste alde batetik oso nerea den zerbaita eta ez du nire sortzailetasuna mugatuko inoiz. Nik ezin dut beste era batean bizi. Orduan, iruditzen zait ekonomikoki segurua ez izateak, hainbeste traba izateak egiten dula selekzio natural bat. Eta benetan, sortzeak, bazerrikaragarri ematen digun pertsonak bakarrik pasatzen gela adin batetik aurrera bandikan ere temati sortzen eta pasio hori gero gure lanetan nabaituko dela. Eta hori da, nik nire izaerien parte da, nik sortziekin gozatzen dut. Oina azken aldixen komikixik egiten dut, eta beti pentsu egiten dut, zela komikixen militante. Enaden esan komiki gilean nahi dabela idazti hemen, ez dutelako sekule komiki bateretik kobrau. Orduan, nik komikixik egiten dut, eta nire hori guztetan eta nire beti azken aldixen atxego eta sortzea eta pentsu egiten dut gora komikixen militantiek. Eta nik uste etorkizunien nik holan jarraituko dutela. Osasunik izten duzten neurrixen eta dana alda. Baina nik uste horre jarraituko da bela eta atzetiko etorriko digela gu referentziatzat hartzen gaitugun beste batzuk, beste soro batzuk izango diren eta beste gu moduko batzuk etorriko dira. Eta horrein birko dugune da guk atzeko horrek edo atzetitatosun horreri bidiek eskaini edo instituzioekin burrukatu birko dugu, baina handi berien guk geukbean eta hori izan dena, sariek sortzien eta arriskua izango litzatekela etorkizuneko eman beharko pausoa, baina ez gure partetik, ze guk sortzaileok arriskatu egiten dugu, baizik eta entitateen aldetik. Ze ETBek ez badu audientziarik, horretarako ez dakit izan liteke bideoarteko kanal bat, jendeak ez badu ikusiko, orduan arriskatu behar dut eta benetan kulturan inbertitu audientzian fijatu gabe. Hori etorri ezean, hori ez datorren bitartean, nik uste dut aukera daukagula gure artean bebai hori. Ni hori zehatzen dizegiten, ikuskasunarekin bat, edo zer, beste artista batzuen kolaborazioa niatzen dut, eta nik egiten modu beste asko ere egin dute. Instituzioen konpromisoa behar da, denon konpromisoa behar da, bakoitzan etxetik ze Euskal Estatu bat ez bada lortzen, epe luzea bukatuko dugu esanatzen, hori hola da. Orduan, nahiko nukeu beste debate batera jota eman, Euskal kultura zer den eztaratzen egon baino, guk nola aportatu dezakegun, pentsatzea nortu aportatu dezakegun, estatu eta agian aurretik sortu ditugun korse horiek gabe plantatu behar duela hori, Euskal Estatu da. Denok, Espainiarekin ondo eraman modena, eta besteekin ondo eraman modena, Euskal Estatu da. Hori behar dugu. Eta
eta hori nire ustez bakoitzak bere etxetik hortan lagundu behar dugu, edo saiatu behar dugu hori posible egiten. Euskal Estatu batean ikusten dut, etorkizuna. Eta espero dut Euskal Estatu horretan euskal kulturak kalitatezko produktu bat ematen. Produktu hitza erabiltzen du, baina emaitza bat ematen. Eta horretan sinestea eta bai artista kolektibo bezala, zein norbanako bezala. Eta horretan, helburua horretan jarri. Euskal Estatuena, ez dut ditzen panazea dizenuenik, segun eta zein zehoben agintzen Euskal Estatu hortan. Hori da. Porque nire ustetan, Euskal Estatuek ez ditu soluzionauko oin dazuen problemak. Oin Estatuak existitzenak, eta nahi zizu, Holandako Estatuen mango gure mailean doa jendikin itzengo agendun, beste problema batzuk mugiko zituen, hor guztaskunak, o gauze bat difentzi, o gauze, baina uste horrek itzula soluzionauko estatu bat, itzen berrekela, perfecto, baina eta gero bestela, kulturan nire utzat, nik zen negatibu ikusten, nik gauze ikusten dugu gauze asko ite gauze txikile, baina asko. Euskal Herri mailan, nahi izaten. Eta zorretan musikan, ni nahiz musika, nintzen izan musik sortzen, baina bai juten nahiz kontzertua da hori, eta gauze txiki pilo bada. Eta kilometro karratu gutxien, beste leku askotan igual, ez da hon, sormen hori bada.